eske guretzako hau da, eure bizirik eukin da ben asunto bat izen da, ez? Azkenean hor egon dira familiak, abizenak, egon dira salaketak, egon dira errepresaliatuak izan dira, ez gerra ostean gure aikite ere, zelan edo alan etxera heldu zanean, baten bat salatu eban, salatu abien, da gero lanak egitera bialdu abien bideak enkofratzen eta holako gauzak egiten, ez? Eta, karo, are bakizen nortzu ziren beraz salatu abienak, eta horrek gure ondoan bizi ziren familia dira, da gu hainbaten haren ilobak lagunak izango gara, baina haren aitit eta mamak gerran justo bando ezberdinetan ibili ziren, ez? Orduan eure bauken hori, bakizen oso ondo, nortzuk ziren, nortzuk eta nortzuk ez da gu horretan, ez, azkenean ja horretarako pentsat hori irabazi dugu. Baina ez darako, Elorrioko bombaketei buruz edo bombardeoi buruz hitzik abien edo ez? Ez, bera, kontatzen bazan pasadizoak, ez jakon asko gustatzen kontatzea, baina kontatzen jo pasadizoa nola etorri ziren Santa Luziatik, berak zituela, holako txapen eta brilloak, holako dizdirak, eta orduan ikusi abila arrasatetik etorri zirela nazionalak, eta horrek hankai abien, egun eguzkitzua zalako, eta emototzena eguzkia, eta orduan ikusi abizela ja tropak etorri zirela arrasatetik Elorrio aldera, eta horre eskapadan ibili ziren, da gero zelako goziak eta pasaba biela hortik Balmasedako mendietatik, eta edo zer jaten, da holako gauzak. Bai.